tripaki razio bat, kroketak 3, eta 2 brotxeta. Entzun da zugaldian, Razio bat, tripakina, garbi izango dut, 2 brotxeta eta 3 kroketa. Entzun da? Lasai, Joseba, hementxe nago. Hementxe katxiz lama. Ni gora etortzen nahi nituan, Ze, ongi etorri, nauzi, zemos aitor. Oso, no. Hementxe dakau, Aizea tabernako arduraduna o langilea o nola dituko dugu. Nauzi ja. Amara lagusia, baina, bueno. Danetik tokatzen zaik, ezta? Bueno, zein da zuen etxian gilena eskatzean arrazioa edo pintxua? Otarranxka eta bieira brotxeta, bakaiu brika, uñueloak, xa denetarik. Pizka denetarik, ezta? Gaur, horrei jarraitzen, ingo deuna da muskulu pintxito bat, eta baitare brotxetatxo bat, bieira eta otarraizkana, eta aldi berian zertan ibiltzen zaten egunerokotasunean, ados? Vale, perfecto. Adilaunak, ez moitu hortikan, 2 pintxido. Oso goxo ingoitugu, eta Donostiko Aizea tabernako, nagusia esautu, leku eharra data. Bueno, lagunak eta Aitor, garatuko izuet gaurko pintxuak nola ingoitugun. Ni otarrainzka eta birak inin berdet, ez da gizuena nainako ingo deu, baina saiatuko gaitu, bale? Bueno, hemen inbiar deuna da, otarrainzka dazkau, baratzurila, limoia, pistatxok, parmesanua, nola ez, bieirak eta olilua. Hemen ingo deuna da, otarrainzkak oso ondo garbitu, gero bieirakin brotxetatxo batin, eta ingo deuna da honekin, mahau bat, gero sartaian botatzeko garaian gainetik emateko. Nola ingo deu? Ingo deuna da limoian azala bota, zukua ingo deuna da barruko mamila ondo atea, fibra gabe, mamila bakarrikan, gio bertara batzuia botako deu, baitare pistatxuak, gazta, olilua eta birrindu ingo deu. Pesto antzeko bat izango gozan, gutxi gora bera, eta horrekin ingo deuna da, sartaira bota, gatzan puntua, brotxetakin eman, buelta, eta platera eratu. Ta gero bestalde hemen ingo ditugu muskulu batzuk vinagretan. Nola ingo deu? Hemen dakau, tipula gorrilla, erramua, baratzurila, eta ardozurila. Ingo deuna da, goxatu lapikuan, tipula, batzuia, eta erramua, gio, muskulua botako ditugu bertara, zuzenian ardozurila bota, irikitzea utzi, eta atera ingo ditugu. Gingo zeingo dugu, irikita daudenean mamilateako dugu, bisarrak enduko ditugu, txukun jarriko ditugu, eta inbiar dugu nasketa bat, nun sartuko ditugu gure muskuluak. Ingo duguna da, hemen sobratu zaigun saltza guzti hori, azteko eta behin birrindu ondo, eta iragatzingo dugu. Eta iragatzen dugunean, baitariz jartuko dugu pipermina, piperrautza, tomatia, gero olilua eta ospina. Hau behin iragatzita gero sartuko dugu, Eta behin hori dana dakaunean nahaztuta, muskuluak bertan sartuko ditugu, eta 24 ordu izango zen ona egotia bertan. 2 ordu oten baiare eharra geldituko ja, bale? Eta gero hori nun jarriko dugu? Hemen, dakau, platano macho, deitzen dara, platano harra, hori ingo dugu, pusketetan moztu, egozi txiki bat eman, eta zanpatu ingo ditugu. Zanpatu ostian, prejitu ingo ditugu, eta hori izangoa oinarria, platanua. Gero, jarriko jo, guakamole bat ingo deula, aguakate, lima eta martorri olio pixka eta gatzakin, jarriko dugu platanua, jarriko dugu gero guakamolia, eta gaina muskulu batzuk. Ona? Itxura erra? Bueno, hau esan da, martxan jarriko gea, bale? Ni alde batetik brotxeta prestatzen jungo naiz, eta zuk adibidez aldia zuna da, hemendikan 3 ale baratzuri eta tipula hau txikitu eta goxatzen jarriko dugu, bale? Vale, perfecto. Oso ondo, gaur bai botatela ni pintxona lagunak, gaur gauza gutxi esan berizionik hemen. Bueno, hemen iteko, inberdeuna da, hau xatea, eta martxan jarri. Bueno, esan dezun bezala, aurreko batenek guri erreportai bat intzegin nigun, ezta? Bai. Eundoko pintxuakin. Bueno, hortan jarraitzen dezu Aizea taberna, ezta? Bai. Indain pintxuak, ezta? Razioak, pintxuak, eta hoidek zuena, ezta? Alexe, ez dugu aldatzen. Ez dezu aldatzen, da ez aldatu, ondo iten aizeateta, Ondo da honian ez gauza aldatu, Hori da. Ondo. Bueno, konta iguzu, noiztik gan zaudete? Aizea taberna, zure, esan dezu ama dala, guantxe, arduraduna, nauzi ja. Noiztik handakazu zue Aizea taberna? Mira, Aizea taberna duela 52 urte ireki zen, eta bertan nera aita hasi zen lanean, beste nagusi batzuekin. Ados.
Osa, bera, langile bezala hasi izan, ezta? Aizea taberna dago, Donostin hemen alde sarrian, jendia jakiteko, hemen txe, beretxa onduan, hoi da, Eta, bueno, 10 urte beranduago, aurreko jabeek eskainin zioten taberna, nire aitari. Eta, aitak etxean proposatu zuen ideia, eta nire amaren, nire osaban eta nire aitaren artean hartu zuten taberna. Duela ja, 32 urte. Jope, 10 urtetxo iraganda gero, tabernariak ja, heldu hasian, utzin betxo, no kanpo hasian, heldu hasian. Jubilatu zian, eta zure aita errelebo hartu zuen orduan. Hori da. Esan duzu osabakin, Bai, osaba eta amaren. Osaba eta amakin, bale. Eta ordutikan, dula 32 urte, zuek jarraitzen dezu orduan. Hortxe. Izen bat urte askak, ordu ni bertan jaioko itzan nire ez da? Bai, bizitza osoan naiz, bertan niko 27 urte. 27, bizitza oso osoa. Anai arreba gehiago azkazu? Bai, arreba, helduago bat, 2 urte. Eta, beha, ikasle hona zan da ez da zuekin lanian, o nik naho etxian lanian ikasle oso txarran itzalako, ez dakit zure kasua hola dan, zuk itxura dakazu ikasle hobia sinala ni baino, Ez, baino, azkenean etxeko taberna izan da, hor denek parte hartu dugu. Bai, ez da. Nire arreba hasi zen lehenago, eta nik bere erreleboa hartu nun. Ados. Eta zenbat urte txokin hasi zinen, nola izan da zure ibilbidea? Noiz hasi zea zu bertan lanian buru belarri? Ni 16 urtekin hasi nintzen. Lehenengo kontratua egin ezakenekin, eta bertan hasi nintzen, nire gastuak ere ordaintzeko. Azkenean, hau ez da beti gurasoi dirua eskatzea, eta nire kapritxoak, nire aste burutan Coca-Cola bat erosi nahi banun, bueno. Bai, paga eskatu gabe lasai ibiltzeko, ez da? Hori da. Ondo. Eta 16 urte txokin, ni pentsatzen aurrenengo uda izango zan, hola, ez da? O noiz hasi zinen? O gamonetan, o noiz izan zan? O temporada fuertek, noiz harrapaz deizue? Temporada fuertea udan izaten da, baina ni hasi nintzen, ustet, negu aldera, eta hasi nintzen pixkanaka, hasieran aste burutan, astean egun bat, igandetan. Eta gero, azkenean pixkanaka, ikasi nunean zerin barnun, bueno. Errelebo hartzea. Ondo. Guain badaki sukalden ibiltzezeala barruan, beti sukalde barruan egontzea, baita ere barran, o danetik tokatu zeizu? Oaintxe bertan 3 pertsona gaude tabernan, ama sukaldariatani, orduan azkenean egunero denetik tokatzea daitea. Nik nahiago dut sukalde barruan egotea, sukaldatzea azkenean gustatzeit, orduan, nahiago dut sukalde barruan egotea. Baina tokatzea nahin behar danean, tokatu itea eta initea. Hori da. Eta goguak ingaina, ez da? Bai, azkenean. Etxia danean etxia da, eta azkenean etxia zaindu behar da, eta etxia zaindu behar da, bai, hanketatik teiatu baino, ez alda ala, Bai. Ala dek. Ondo. Bueno, eta zein da zuen eskaintza, bakit, rasilloa dazkazuela, pintxitua dazkazuela, zer da, esan dezun bezala gehiena brotxetateatzea, baina zenba gauza eskaintzen dituzue berda? Gu dazkagu 2 eskaintza, lehenengo pintxo hotzak, eta gero bereziki pintxo beroak. Gu bereziki, azkenean pintxotak dazkagu barran, zerbait azkar hartzeko, eta baina gu bereziki espezialetu egiten geha pintxo berotan. Pintxo beroa zuen puntu fuertia, ez da? Hori da. Pintxo hotzetatik azkoetuk, zer topatuko dugu barra jute gainean? Zer da mai gainean, barra gainean jarrita? Mai gainean, azkenean taberna guztietan dagoen tortilla patata. Gero dago barazki brotxeta bat, arrautzak maionesakin eta otarrenxakin, pudinak, piperrana eta txangurrana, txaka pintxoa, tartaleta. Donostiko pintxo mitikoak, alegia, Donostiko pintxo mitikoak, eta gaina da taberna mantentzen du da hori, esentzi hori, bertan indakua, zuek indakua, eta naturala eta betikoa, dena etxian indakua. Hori da. Ze ona. Bai, zaudete peligro de extinción, esatea, ez da? Bai, gero ez da gutxiago eratzen geha. Bai. Bueno, eta pintxo berota jungo baitu. Aizia taberna, esan duen bezala brotxeta bai bieira eta otarraizkana oso famatuen, baina beste pintxo eharrak asko dituzu ere bai, Hasieran geneuzkan, 3 bat pintxo, zienak igual ospetsuenak, ez da? Eta jendea bereziki etortzen ziana, baina azken urteotan, esan dezun en peligro de extinción horretan, jendeak eskatzen nahi da, ere denetarik, dazkagun pintxo guztiak. Eta azkenan pasatu izan gara, 3 pintxo berezik eukitzetik, azkenan egunero, hori. Mordo bat eukitzea. Eta zeintu dira, adibidez, honi jarraitzen diona otarraizkata biera nahi, zein da adibidez urrengoa gehien azaltzen dianak? Bagian izan daiteke bakaiu brika. Bakaiu brika, bale. Dela azkenean bakaiuan brandada edo kroketa baten antzeko gauza bat.
Eta gero bestelde izan Hori pentsatzen dut hori brikan barruan sartu eta gero prejituta. Hori da. Ze gauza erra, barrun xamurra eta kanpotik urruskari. Hori da. Ona. Eta hola xe dijua, o saltxita batekin, o zerrekin dijua hori? Ez, gu jartzegu platerean, ozpinakin, dena modena ozpinakin. Moden ozpinakin indako, bale. Eta hori plateran... Eta hori plateran jarri, eta hombre, gauza honak ez du, gauza asko ibierre. Ondo prejitu, puntxua eman, da kanpoa, ez da? Bai. Vale, bueno, ze gehiago, raziotan zein da arrakasta gehien dakaena razioak? Ba, igual izan daiteke mingaina. Mingaina, Taberna ireki zenetik mingaina eukiogu bai raziotan edo ogitartekotan, eta bueno, mantendu izan dugu, eta azkenean arrakasta duen razio bada. Nola prestatzen duzu, ez? Da, mingaina betiko hola saltxa espainolan, o hola saltxa normal baten, edo nola prestatzen zuen? Lehenengo mingaina guk gordina erosten dugu, eta guk gozi egiten dugu. Gero laminetan jarri, irina eta arrautz rebozatu batean jartzen dugu, eta gero egitegu saltxa aparte. Saltxa, bueno, pixa sekretua da, orduan... Ondo, etxatana kontau, Nahi duna daztatu, aizia tabernatik pasa, eta daztatzia, ez da? Hori da. Ondo, baina zer daka ikutu gehiola, saltxa tomate batena, o saltxa ardo beltzana, o... Ez darama ez ardoa, ez tomatea, dia barazki ezberdinak. Ona. Eta, bueno, ere erabiltzegu pimiento choricero. Vale. Ze gauza ona, hoi bizkaitarrei asko maitei, pimiento txorixero gabe gauza gutxi dazki egiten bizkaitarrak. Eta hemen bizkaitarrazko dazkau, kontu zibili. Egia esan, nik, bizkaiko txorixua, piper txorixeruakin jartzeuen hori, amorratua naiz. Eta gero hemen gauza askotako erabiltze du, marmitako iteko eta beste saltxa asko iteko, baino... Azkenean gertu gau eta denak erabiltzegu produktu antzekoak. Ondo da ona harrapatu, inbiestai ondoku bai, ala da. Eta haiek ondo itegue hori, guk harrapatu. Ondo. Bueno, ze gehiago, a ber, bilatuko dugu bertan, zer razio gehiago? Bueno, klasikoa albondigak, etxean indakoak ere, kalamarak, badauzkagu ere tripakinak, badauzkagu berenjena betea. Desente gauza, kaso, pintxito pixka, lo otro, baina azkenia gauza mordoa prestatu behar dituzu bertan, ez da? Bai. Eta zuta zukaldarian artean, hau zeirik itzezu, astelenetik igandea, egunero, jai eguni badakazu, nola kudeatzen dezue? Irekitzegu astelenetik larun batera, igandeak jai, eta osteguna txaldetan ere izten dugu. Egia da, eguerditan, 3:00 itxi, eta berriz ere 7:00 irekitzen gula taberna, azkenean 3 pertsona gaudenez, ordu mordua dira, orduan... Deskantzatu inbiar da. Bai. Ondo dao. Bueno, hemen txiki oso ondo indekoi, ingo deuna da oliotara bota hemen, ja berua da kaula, eta ingo deuna baitu, erra muare bai botako jo, pare bat puxketetan, xamurtasun hartzeko, eta honek ez du kolore gehiagi hartu jar, bota hori, dena batea botako deu, eta ardo zuria botatze unian, ingo diona da tapa jarri, bere vaporekin iriki arazi, eta behin, irikitzen dianian, gero ja ingo deuna da, txukundu, bizarrak endu, eta zuku berdina sartu hau gehituta goxatzen jartzeko. Hemen muskiluk iriki zaizkigu momentu batian, eta hoi bihar deuna da, guain aitor, txukundu. Bale? Beitu, ingo diauna dek. Jarriko izut hemen boltxo bat, alde baten botako dituzu azalak, bestian mamilla, hau igual horrela jarri, eta gero, bakizu, zuristiko zuteak utzi behar, baina, jendia jakusteko, hauek, nun baitetik helduta egotea arrokai. Eta nundik egotea helduta? Bixarra ontatikan. Bixarra hau hemendikan ateatze zaie, eta horre helduta. Eta gero bixarra hori, hauan ez da batea proposa izaten. Orduan, inbiar dana da, kendu, txak, muskulu osoikan, eta gero hemendakan bixartxo hau, inbiar dana hartu, eta atea. Eta batzu zengo, nahi igual zaitoi, hiri gordeko eskia bixar guztik. Eskentzia honen da, xamurrena gelditzen dira. Orduan, ire kontu, eta gero esan dugun bezala, iragatziko dugu, hemen daun zukua, eunekin nastuko dugu, eta bertan jarriko ditugu goxatu, bale? Eta nik bestalde, ingotena da, behitu. Platano hau zatitan moztu, eta egosten jarri, eta bestalde alinito hori iten jungo naiz, bale? Bikain. Bueno, zuen tabernan bilakaera nola junda? Azkenean dena bezala bilakara eukidu. Hasieran taberna klasikoago bat zan, eta azken urte hauetan,
pixat igual modernizatu izan dugu, eta pintxoak ere, bilakaera bat izan dugu. Hasieran ez genituen, gutxitan egiten genuen denboraldiko pintxoak, eta orain, izatea gure fuertea, ez? Pertsonak ere egoten diela, ze pintxo berri jarriko dugun. Bai, zer da onzazoian, ontuak etorri diala, oain zain zuri daudela krokeneko egin duen bezala, olako historik, ez da? Zer da denboraldian etortzeanean jendeak gehien neotean azai? Zer pintxoa adibidez esatezu, eta gero ja bukatu zaigu, bai ama. Onjoa bai izaten dela, pintxo bat asko arrakastan dia dukana. Eta... Nola prestatzen dezu ontxua? Onjoa, prestatzegu pixat, txiki moztu, eta sartagian olio pixa batekin eta gatz pixa batekin, eta ez dugu asko gehiago egiten. Bai prestatzegu patata zinako kabi bat, bezala. Ados. Eta gero jartzegu kabi horren barruan onjoa, eta jartzegu arrautz frijitu txioa. Oideko, Aitor, kabila patatana ze gauza ona, ez da, Ontzituak inda arrautza. Hori on bihar du, baina. Bihatza txupatzeko mugua, Bai, gero gaina azpian jartze jogu onjokin iniko saltxa bat, ja bukatzeko, eta... Aia, Olako zenbat ateatzen dira egun hon batian? Asko? Mordoa, bai. Mordoa, ez da? Batzutan ez dugu denborik ematen. Bukatu dia, ez da? Eta zezan behar nizun, hori ontsuan historiakin, ze pintxo gehiago daude hola sasoian ititu zuenak, hola zindianak faltau? Adibidez, egaluzeana. Egaluzeana ere bezero pila arraindegian ikuste ditunean ja lehenengo egaluzeak, ja etortzia tabernara, zuzenean, badakazu egaluze pintxua? Nola prestatezue, nola itezu egaluzean pintxua? Hori azkenean ez dugu asko prestatzen. Azkenean produktua ona denean, gutxi inbartzaio. Orduan plantxan buelta, eta gero tomate eta tipula potxatu pixatekin. Piperra hori tipula pixatekin potxatu eta ze gauza ona. Eta gainak hori nola aldatu dan, Seguro aski guen dala 30 urte, o 40 urte taberna irik izanean egaluzia emate zuela, baino asko inda. Eta guain askoz gehiago bilatzea gutxin da egotia egaluzia, ez da? Leheno guain dela 40 urte atatzen un arraibak gorrilea barrutik da... Eta ez zut, gendeak hartu nahi. Despistatu nintzea esatez izuen, ez alda, Bueno, eta hau guztia, sarritan aldatzen duzue pintxo hori guztiak? Beti da baten bat temporadakoa, o da honian dago eta bestela betikoakin jarraitzezue? Normalean, baude pintxo batzuk, oain zamburinak gratinatu hain genuna, hasi ginen, sasoiko, asteko pintxo bat bezala, eta kriston arrakausta eukizuenez, betirako geratu den pintxoa bihurtu da. Gero ere, sasoietan mantetzitugu pintxoiek, eta naiz eta orain gutxiago egin, lehen, duela pandemia aurretik taola, denbora gehiago geneukanez taola, astero egiten genuen pintxo ezberdin bat. Astelenetik, hori asteko pintxoa. Aste guztia otezan pintxo hori. Bai, hori da, astelenetik larun batera, eta hor aldatzen genuen. Baina hori gelditu da, lana normala zidanean, ezin horrekin mantendu, ez da? Ez, azkenean, asko pentsatu inbartzen ze pintxoin, probak egin, eta gaina horretarako ere laguntza izaten genuen. Nire lehen guzua, etetxe bat ere daukana. Bai, Bai. Nundaka, ze jatetxe? Oantxe Mateo, hoi hartzunen. Vale. Bere garaian eukizuten Lanciego, eta oain, eramatute Mateo. Eta bera izan zen, pintxoien... Artifizia. Hori da. Ados. Erakutsin ziguna dena. Bueno, eta orduan, guain, jendia, berta jutean nian. Zer da gehien eskatzeuna erateko? Baldakazue pintxo bat hau edari honekin, o bestia horrekin, o geho bakoitzan nahi duna eskatzeu erateko? Bakoitzan nahi duna. Badaude bezero batzuk esatean, pintxo honekin egango dut txakolina, pintxo honekin egango dut ardo txuria, baina gero azkenean bakoitzak nahi dunakin edariakin. Eta, adibidez, hemen zindia, hola, momentu fortia, baki udaran topera ibiltzezatela, Gabonak hain potentiak izaten diare bai? Gabonetako sasoi hori? Azken urteotan, gerozta Topera, ez da? Bai. Nik eski azkenengo gabonautan bai hemendikan pasata, dao puri-purian, gero guaine, eta egualdi hobiak iteigu, eta Donosti beteta da, guain urte guztian, Hori egia da.
hori nabaritu azken urte hauetan pilo bat. Lehen zen, uda garaian, nabaritzen zenula jende gehiago, edo turista gehiago, eta orain urte osoan zehar, nabaritzen da frantsesa, inglesa, alemana, leku guztitako jendia da, une oro, Bai, mundu guztitako lekutatik. Hala da. Eta hor ze, amak kudeatzen du inglesez da frantsesez, oso batea bihartzea, o nola iten dezu hori? Normalean ingelesa tokatzen denean, eta ni taberna baldin banao, ni ateatzen naiz, beraikin hitz egitea. Etorri honea, esateizu amak. Baino, nagonean azkenean, erabiltzen duen eramak hizkuntza internazionala. Keinuak eginez, denek ulertze dute. Onomatopeiaz, nini, no? Eta venga, horrea. Eta gero karri hau, eta venga. Egia da, bazkagula, kartak ingelesez, frantsesez, eta orduan, gutxo gora bera ulertzen gira, baino bai. Eta Aitor, pintxo lehiaketetan ere bai sarila jasotakoa zeate, ezta? Bai, duela urte batzuk, egiten zutenean nire aita, nire osabata lanean tabernan, bai parte hartzen zutela, bereziki, hori, lehenengo urte horietan, hori, parte hartzen zuten, baino... Nungo lehiaketak izate zian, baldakizu ze pintxokin irabazi zuen lehiaketan bat, edo... Bai, irabazi genuen bat, otarrainxka eta bieira brotxetakin, beste sari bat piper pudinakin, eta nik uste bereziki irabazitako horiek izan ziala. Eta hori ze izan zian, Gipuzkoako pintxo lehiaketa edo... Bai, Gipuzkoan mailan indako lehiaketak. Eta hor lehiaketa inda gero, geho irabaztezu, eta mundu guztia pasako da horren bila tabernatik, ez da? Eromena, ez da? Este pintxo denak endu inbiarri jaia, ez da? Ez kendu, baina esatezu, mekatzi lamar, guain bakarrik gana hauser. Beste gauza batzuk ere. Bai, hoi da. Bai, azkenean, ikustezunean nunbaiten, edo ikustezunean kuadro batean, pintxo bat irabazi dula sariren bat, bazkenean jendeak esatu, ez dakit zehartu, orduan, probatuko hori. Eta hori publizidadia iteu, baina azkenian eguneroko bezeroak eta betiko jendia pasatzena baino publizidade hori iketziok, ez da? Hori egia da, bai. Gaina guk betianik egin dugulan bertako jendeakin, eta bereziki azken urteotan, bai geneukan gure bezero finkoak, eta geroz eta bertako jende gehiago etortzen da. Azkenean, beraien artean ere hitz egin, eta, azkenean, etorri egiten dira. Claro, esaten duguna, hori, kanpotarra asko da hola, baina aizia tabernak bai mantentzen du esentzi hori, betiko jendiana, laneko jendiana, eta goizian ibiltzen jende hori, ez da, betikua. Bai, hori da gaina jendeak gehien eskatzen duna, ez? Betikotasun puntxu hori. Bai, esentzi hori mantentzeko, ez da? Ona. Bueno, eta esan dezu, leheno, bai astelen eta ostegun gaua izten dezuela, ez da? Igande eta ostegun. Igande eta ostegun gaua. Zer dut egidakazue beste egunetan, noiztik noa ibiltze zeate? Zer dut egikitzen da taberna? Taberna ireki goizeko 7:00. Ope, orduan ja, gozarikin tope azte zeate, ez da? Azkenean, merkatua ondo eukita, azkenean lanea goizartzen dira. Eta goizian ja pintxoa daude horrenen orduan, dago pintxoen bat mai gainean, edo itxoen behar da marrak arte, o behatzik arte, o zorduk arte itxoen behar da? Normalean pintxoak ja atera iten ditugu goizeko 9:30, 10 bitartean, ez? Ikusita azkenan lehenengo hasten gehiago sarikin, eta azkagu croissantak eta hola. Eta ikusten dugunean ja bukatzen nahi diala, goizeko 9:30, 10 aldera, ja aldatu ditu. Ja aldatzen da. Eta ja pintxoekin, ja, zuzenean. Ja, zuzenean pintxoekin, da hor norbait etortzen da despistauta amaiketan tosta eta kroasa honen bajatea. Hori beti. Hori beti. Despista bakiru buruan beti. Hori da, eosin hortutan, ez da? Hori da. Ona. Eta kontrako ere, goizeko 7:30 ja ogitartekoak, pintxoak eta hola eskatzeitu zenak ere badaude. Badaude, ez da? Baita. Eta aukera badago hartzeko, esan berdiozu esai eoteko pixka? Batzutan itxuin bar da. Osa, ogitartekoak bai, azkenean plantxa eta azkar berotzen delako, baina baude pintxo batzuk, egin barriela elaborazio batzuk zerbitzurako, orduan, oiek ja... Denbokua, ez da? Hori da. Bai, beka baztutan mareatzei zudana, eta gero ezin hau ondo egin, da ezin misan plaza ondo prestatu, ez da? Hori da. Misan plaza baldak izu ezer dan, lagunak. Hoi, sukaldari erabiltzen duen hitz bada, ondo eukitzeko partida dana prest. Dana zurituta, dana brotxetak inda. Noiz harrapatzei gue sukaldaria ikakak? Misan plaza ez da gaunian ondo inda. Zerzatik zuten, 5 brotxeta eta gute zeata, 3 bakarrik inda eta otarraizka zuritzen hasi eta bestea.
y la caca. Zalda, ala. Bai. Ala izatea. Gaina lan itegu produktu fresko pilakin, orduan, claro, ezin ditugu euki hor egun batetik bestera, azkenean prestatze egunean, guk uste dugunaren Eta bukatzen dianean bukatu dia, ez da? Gero beste zoz eskaintzen dezue. A ber, ordu batetik aurrera, ikusten baldin baegu, izortzira diala eta gabegatu naizela, hori da. prestatze zue gehiago. Hori da, baina bueno. Zen musu horrekin? Bai, azkenengoa. Azkenengoa gatze zaik? Bai. Bale, gauza bat ingo dugu hor. Ingo duguna da, iragatzi, eta ingo dugu iragatzi, betu, goialba jarrita, zertikan hemendikan iragazten badeu, hemen topatzen ditugu harri txintxarrak, ondarrak, historik, eta horiek hemendikan pasa iten dira. Aldiz, jartzen badio, tamiz bat eitzen da, goial bat, fina, bertatik bota, eta hor bai geldituko diala, histori guztik, eta bakarri pasako da saltxa. Eta gero, saltxa horrei, jungo geha gainuntzeko zaila botatzen, baina hori ja iragatzi hortikan. Eta hau botako hemen, organikoa, bale, hau listo, eta hemen, behitu, mejungia prestatuta dakat, gero borotxetai gainetik botatzeko. Behitu ze pastatxo indeten, eta hemen inbiardetena da guain hau, olioa botatzen jun, eta ligatu pixkanaka. Bale, bagiztak. Zemuzua? Ondo. Ondo. Bai, horre, denboa pixka berko lasela, zei joiteko, edo batzutan iten deuna, behitu horrela, zanpatu, eta astutu pixka, bai, venga, zure kontu. Venga. Bueno, earki goaz aurreaka, eta bueno, Aitor, zuetan amaitasunak inditezu, ez da? Bai, hori da sekretua. Sekretua hori da, junkaltxo makotena jungo gea, eta bere sekretua ere hoxe da. Ikusiko zu, etxeako janari jaitegue, eta dena bertan indago xo hori. Guazen ikustea. Eguerdean, Joseba, makotxe naiz. Gaur Irunen gaude. Hau da, nere denda, makotxe janariak. Nahi duzunean, onara etorri. Denda, Junkaltxo makotxe janariak, Junkaltxo eta Antonioren eskutik sortu zen orain dela 46 urte. Hasi ziren mendibilen merkatu ondoan. Gero, 1984 onara gauden tokira etorri ziren Irungo San Miguel auzora. Eta gu, 2006an beraien errelebo hartu genuen. Orduan, Laizter, Rekainan, 18 urte beteko ditugu. Gaur egun, Carmele, David, Maribel, Ana, Pili, Susana eta Zazpiok lan taldea osatzen dugu. Janari goxua prestatzen dugu, etxera eramateko, hemen bertan prestatzen dugu, egunero 22 plater mota ezberdin eskaintzen diegu gure bezeroei, batzuk fijoak dira eta beste aldakorrak dira. Eguneko menua eskaintzen diegu eta enkarguak hartzen ditugu. Gure helburua janari goxua eta kalitatezkoa eskaini eta gure bezeroei zaindu. Aurkezpenak egindak, orain sukaldera sartuko gara eta errezeta prestatuko dugu. Hemen gauden, gure sukaldean, eta errezeta gaur prestatu behar duguna bakaiu portugaldar erara. Oso errezeta goxua eta erreza egiteko da. Gu daukagu hemen bakaio xolomoak, baina zatitu behar dira. Errezeta hau bere izena esan bezala, Portugaldik dator. Han badakit egiten dela esnegaiarekin, baina gu ez izatea hain lodia egiten dugu esnearekin. Bexamel fin bat, baina esnearekin. Sartai batian patata tipularekin jartzen dugu frigitzera, eta best sartaian piperrak, gorriak, baratzuri pixkat. Errezeta hau ni nire amagina arreban ezagutu nuen, eta beti gustatu zaite egitea, asko gustatzen da. Daukagu bezero batzuk, abisatzen diogula egoten denean. Piperra egina pixkat egongo denean, bakaioan elkartzen dugu, eta patata eta tipula ere egiten dagoenean, ja dena nahaztu, eta bexamela bota. Gure plater izarrak, barazki menestra, asko gustatzen da, ere kularki betia, albondiga saltzan, eta batez ere, txangurroz beteriko legatza. Daukagu bezeroak, daramagate gurekin urte asko. Badago jende heldua asko, eta orain ikusten da ere jende gaztea, hasten dela ere hartzen. Labeko ontzi batean
dena jarri, eta gurin pixka bat gainetik bota. Eta ja, labean prest sartzeko. Labean egon behar du 20 minuto gutxi gora bera, gratinatzen. Eta ja, jateko prest. Daramagu urteak gure hornitzaiekin, gustora gaude haiekin lan egiten, eta, bueno, jendea posi dago gure janariarekin. Beno, Joseba, hemen daukagu gure errezeta. Goxua eta nahi duzunean, onara etorri, Makotxo Junkaltzo janariak hemen Irunen, nahi duzunean. Mila esker, gero arte! Ai, ama, Makote, hoi bakailua prestatu ezuna, ze ona, Portugaldar erara, eta zer dakasuntan hasi, itxura dakan, zen maitasuna dakan, eta ikuste zaizu gogokin itezula, eta hor dauden gauzak eharra daudela. Bezarka da hondi bat, eta gurian jarraitu behar dugu. Hemen lindeuna da, behitu, oliotatik atea platanua, epeltzeko pixkat, eta guen ingotena da zanpatu. Hemen dakatena da papela, sulfurizatua, jarriko dugu hemen puxketa bat, eta ingo duguna da beste aldea itxi eta zanpatu, ez pehatzeko inu, bale? Eta gero inbiar deuna da, hauek sartaian pasa, hemen dazkaten mejungia botatzen, olioa martxan jarrikoet, platanoiek prejitzeko zanpatu ostian, eta hemen, iragatzezun hontan, botako zu gainuntzeko osagaiak. Piper minonen igual puntxago moztu eta txiki da berta bota. Botako zu piper rautzan goiara kada bat. Tomatia da ondena, ospina da ondena, eta olioa honen erdila edola. Vale? Eta hor utziko du. Esan deun bezala, gaur hemen gaude, eta platera eratuko dugu. Baina honena, hoi egun batetik beste utzi ezkeo, kistona gelditzea. Eta geho gaina, egunak kontserban gelditzea. Ingo deuna da hori, eta geho bakamoleiten jarreko zea, bale? Perfecto. Venga, hoi zure kontu, eta ni esan bezala, behitu ze gauza erresa, Hemen jarri, itxi, aurrena eskukin lagundu pixkat horrela, aurren lagatzean, bale? Eta gero, xapala gelditzeko, behitu, hartuko lapiko txiki bat, emango jotu horrela, jak! Eta bain, prejitu, eta bikaina gelditukoa. Bueno, konta iguk, Aitor. Egun guztia tabernan pasatzaldeko, beste gauza gehiore bai egiteituk. Bueno, beste gauza batzuk ere egiteituk. Tokatze zaikitia, ez da? Basekiat, entrenatzaile bai, zela futbolekoa, ez da? Hori da. Vale. Nun entrenatzen dek, ze? Gaztetxuei, o helduei, o zenei entrenatzen jok? Ba, pixa denetari. Denetik tokatzen zaik? Benjaminetik, kadeteak. Benetan, Bai. Vale. Azkenean, hiru talde, bueno, bi talde azkat, eta gero laguntzaile bezala, hirugarren talde. Nun ibiltzezea, ze... Koskasen. Ona. Horregiak gainean dagoen talde bat. Eta supertan futbolista izan dakoa zea, edo... Bai, hor, txikitatik, Benjaminetan hasi nintzen, eta bukatu nun, juveniletan. Ope, osea, bizitza guzti, jolazten, ez da, taberna hasi arte. Hori da. Vale. Bueno, ze gauza gehiago dituzu, gauza gehiago dituzure bai. Bai, bueno, nik ikasi nun magisteritza. Bai. Eta, enpresa batean ite lan, eguerditan, ikastoletara jun, eta, euskerazko errefortzu bat emateko, eta, Ze ona, hemen Donostine bai hoi? Bai. Ona. Osea, irakasle, entrenatzaile, tabernari, zehose galditu altzaigo txintxilikan. Ez dakit. Seguro zer aurkituko dugula. Zer aurkituko dugula. Bueno, egun libreak egiko dituko, gande arratzaletan da zeiten deko egun horietan. Depende. Deskantxau. Deskantxatu, gorputzak eskatzeulako, beste batzutan, buelta bat eman, bikoteakin edo lagunekin, eta aprobetxatu badakadan denbora hori. Eta beti hemen Donosti aldetik anibiltzezea, o mendi aldea jutezea, o guztatzen zaizure bai, oporreta kanpoa jutia, o ze? Hombre, nik uste denei bezala oporretara jutia gustatzen zegoela, baina... Oporrak hor baseon, zautzan trikitilari bai zatzula, oporrak gauza badaka txarra. Giolania jun berdezula. Eta kostaitzen bultatzea. Bai, kostaitela bultatzea. Eta hori trikitilarian, hola, beti beha festan zeon, uantzako, beti jai, beti alai. Baina bai, egia esan ondo gustatzen egotan nahi, oporrak, eta biharrezkoa dira gainea. Nola zuaz horrekin? Faltu zilitzeiak goiaratxo bat, bai. Goiara tori, oso ondo, pipermina, hau listo, hau ere bai, bale. Eta piperina gustura, gutxi botatzen bai osue, hobeto, gehiagi botatzen bai osue, bakizue. Eta hau da, bai, ketua, baino gozua. Eta hori nazteko, goiara sartu, eta gu bolta bat eman, bale? Eta hori gatuko zaigu, ja, prest, egon gozan,
egun batetik beste utzi, gero itxi, eta ja, hotgailuan sartu, kontserba bezala iteko. Alko zan gero, kontserba batin, baino marian, eta baina gu egiten dugu horrela, hotgailuan utzita pertso batian, eta 15 eguneko dago, bikain. Bueno, hau listu dakau, aterako deu, eta hurrengoa barroa. Errain dugu hemen. Vale, hau jarriko deu, huelta eman da. Kurruskari eta xamurra barrutikan. Eta hori merezuna ja bertan utzi, eta guakamolekin jarriko zea, bale? Bale, ados. Hemen goizu boltxo bat, hemen, eta bertara botatzen jun, osagaiak. Aguakatia, lima pixkat, martorria puskauta, eta behitu hemen dakazu oliba, piperrautza listo, eta gatza puntxuare bai botako joko, ezta? Bai. Venga, hemen txedakau. Oso ondo. Bueno, eta orduan, porra itzen deu, zeare bai, ez dakik gero zertzea, sinefilua zea, guztai zaizu pelikulak ikustea gutia, o irakurtzia, o ze gauza guztai zaizkizutia. Bere garaian, oain denbora gutxiakanez, ez eta asko egiten, baino lehen margotzia. Ze ona. Bai, Gauz, margotzia. Eta ze tipotako margoa, guain hemen ez dakit, oleua, o bestia, o zerrei ematizo? Denetarik, normalean, ia da, zuri beltzean, arkatzakin, arkatz montaz berdinekin, hola... Ze ona, bai, arkatza hola... Hori da. Jope, ze ona, artista hutza, Eta hori segun naiz, autodidakta izan zea, edo... Bai, egia da jun izan izela leku ezberdinetara pixat igual hobetzeko teknika eta hola. Bai. Baina gehien bat etxean jarri, irudi bat bilatu eta kopiatzen. Eta behin eta berri diro... Ondo ate arte. Ona. Ze ona. Eta arrebase, animatzea alda. Guten, tabernara, oia zuzaudenetik anjadana kontrolatuta dago bertan. Egia da batzutan igual partioa dakadanean, eta nire arrebak libre daukanean, ere, juniten dira, baina normalean ja, nina honetik, ni bakarrik bertan egoten naiz. Bai, Azkenean berak ere bere lana dauka, orduan... Está saltzen area bentsa de control de calidad, I+D, daztatzea, a ver, se musti hori beti. Hori beti, Aukera dakanean, ez ikipintxo berri bat jartze egunean edo lagunekin. Eta adibidez, arreba asaltzen danian, ze pintxo aukeratzeu? Berrilla balin bado, berrilla, baina betiko pintxo balin bado, bai ungo abatikon bat hartzen duna, ez da? Aldatzen jutea, Bai, baina bai ez, gustatzen zaio hori pillo bat, eta... Bakai ubrika ere asko... Bakai ubrika ere, bai. Bai. Hombre, hori ere latza izatea, porque gure gertatzen zaigu, Nere etxian mundu guztia, arra, kruasana, arra, palmerita, eta gu aspertu ite gaitu, berdina gaten, ez da? Bai. Nola beti berdinakin esku hartian, aldaketa guztatu ite zaigu. Behitu bi iratxo hau, arra bota iuna hemen menjungia, eta hauek gutxi inberdia osagai hauek, Buelta, kusi ondo markatu, eta barrutik erdi gordina utziko deu. Bia bakizue, jende batzuk egin inda guztari zaio, beste batzuei gutxi inda. Eta hemen abil platanuakin, baina alde batian utziko, Zergatikan, gaur egun badator da bestela denboik ez dit emango. Emango joten nahi bestaldetik bai horrela. Vale. Eta gero, ingo jotena da, gatza pixka bota lorilla. Vale, hemen dakatela. Gatza lorilla. Eta ikusi zuen, markatu fuerte alde batetik bestetik. Eta hori listo dakau. Hau ere bai, beste hau ere bai, eta mani joani plateran bila. Launak, hemen txe, ingo deuna da, brotxeta hau, behitu, horrela xe jarri, txak, eta txak, bale. Ezer gehiago gabe, gauzak ez du, gauza honak ez du, gauzak etxegi behar. Hori hemen, eta gero bestaldein behar deuna da, platanuan montaiago. Behitu hemen, platano kurruskari, vale. Bi jarriko ditut, bat hemen, eta bestia hemen. Horrela xe. Bueno, hemen xe, inberditutena ikusi nola den muskulutxo hauek. Pena da, zuek ikusti hauek nola dauden guandikan, egun batetik bestea geratuko zian, baina ezin hobiak. Baina, zuek utzi inberdina eta utzi egun batetik bestea eta ikusiko zuek. Hori emanazu horrela xe. Itxura harraka. Piloa gustatzen martorria, hori zesati zuen jartzen desunean. Hor batzu bat dia bal, eta bestia garre, eta bestia so, ez da? Bai, olako produktuak edo gustuko ezu edo ez duzu bat ere gustuko. Hala izatea, bai. Zu gustuko aldituzu olako gauzak. Bai, niri olako espeziak eta hola... Salia zea. Bai.
Eta jaki aldetikan, zuri etxian zetokatzen zaizunian zerbait ditia, zeiten dezu gonbidatuentzako, zein da zure platerri zara etxian? Adibidez, gehien gustoko duten platera, igual izan daiteke hamburguesa, baina etxean ondo eginako hamburguesa. Ze ona. Baina, barbakoa ere egitea lagunekin ere gustatzen zait, orduan, gaina baserri bat eukita. Baserrian bizi altzea, baserri aldakazue. Bai, orduan. Jode, zenba, eta baserri, denbora ematealdi, baserrian ze animali asko aldazkazue. Ez, bertan, ez daude animalirik. Gu jaio ginenean, kendu itzin zituzten. Vale. Orduan, baserri azkenean. Goxatzeko, txaleta bezala iaia, no? Bueno, lagunak, ikusi zue, ze bi pintxito eharrakin ditugun, batei jarriko jau martorri jaganean, vale, beste pusketa bat, eta bukatzeko, perexila, nola ez. Bueno, Aitor, azteko eta behin, mila esker etortzeatik, ohore bat hemen izatea, ohore handi bat, Aizea Tabernako mitikoak jarraitzia Donostin, goxatzen herritarrei, kanpotarrei, eta betiko pintxua jan nahi duen nahi. Eskerrik asko, etortzeatik, eta jarraitu izan dagoa, goxatzen da goxatu erazten. Agur launak. Agur.